Espainiako estatutik datozen involuzioa izea geratuko direnaren bermea Euskal Herria Bilduren boto bakarra da, ez dago besterik. Involuzio antidemokratikoari aurre egiteko, Euskal botoa, Euskal Herria Bilduren botoa, demokraziari egindako erasoi aurre egiteko, Euskal botoa, Euskal Herria Bilduren botoa. Pasaden kanpainan esan nuen milioi bat izango gera. Ba orain esaten dizuet, 2 milioira heldu behar gera soberanista guztien artean. Hori da erronka, 2 milioi izan behar gera. Eta 30 diputatutik gertu egon behar gera. Hori izango da gure indarra, ez sigla batuketa batena, egitasmo politiko batena.